Ni Edurne Ormatxea naz, Aramaixokua, 19 urte dauzko eta Igamo Pakatxin taldeko ziklistia naz. Ziklistia zara, txirrindularixa, baina txiripaz heldu zinen ona, konta idazu? Txiripaz ez dakit, ez? Txikitan, beti eukizen dut hori txirrindularitza itxeko gogua, eta hortetxo batzuk osto jaten gurasoa konbentzirutia, baina hori, hasieran jokei etxen hauen, eta lehen urtea proba nagoen txirrindularitza, justo COVID urtea izan zen, esan karrerarik egon, eta esan, baina beste urte bat jarratxu derrigorrez. Eta beste urte bat, eta holan hasi nintzen, eta azkenen gaur arte, etxenan jokaia eta oina txirrindularitza bakarrik itxen du. Gurasuak konbentzitzia, txirrindularitzaketako arrisku puntu horregatik edo bestela? Ez bestela, jokeiak eta partido pilo bat, entrenamenduak, eta zaten zaben, daukotzun denbora danetarako eta batez horregatxik, baina, bai. Probau eta hemen txen? Bai, ni banak isen, biziketan ibiltzea asko gustatzen jatela. Baina esan isen, hori, konpetitzia zer izango zan, eta probana benean, asko gustatu jaten, eta hori, gaur arte. Nolako ziklistia zara? Ni batez onde biltzen az, etapa lauetan edo, eta gero espreina nahiko ondo emute jat, eta hori, kolokazioa, eta hori da nire punto fuertia. Aldapak, epatu dugulen ez da? Aldapak kosta bitxen diz. Baina, motzak badiez, zehose defendiru alnaz, baina, bai, aldapak nire puntu... Urtetan geratu gara gauz, Aramaixo garra izan da, derrigor, edo urteteko edo bueltaiteko aldapakiko behar dituzu, beraz? Eta, bizigarien lekuak hori dako, ez da, baiara honek? Bai, hori toketan da, baina, azkenean, endazen biztakin eta holan bintzet gutxiago kosteta jat. Baina, entrenatzen besta ez da ez jatela guztetan, da, gehiago ez dela nire puntu fuertia edo. Hori hobetu leike entrenamentuakin, Edurne? Hobeto leike, baina azkenen bakoitzak bere gorpuzkerakin eta holan, terreno baten edo bestian hobeto biliko da, eta nire kasuan nire gorpuzkerakin lautadan eta askoz hobeto nabil, bai. Igamo Pakatxin taldeko ziklistia zara, pentsatzen dut suertia dela, olako talde bat eukitia hain baiara txikintxa dan honetan. Bai, dudarik, gainera hori. Baiarako neskadanak elkartzen gare, nire esango nuke oso giro politxauko gula taldean ez, eta askotan adibidez nik aurten ez dutela urte honena euki edo, benetan izen da kriston laguntza, talde hori eukitxia berriro entrenatzen jarraitzeko, lanean jarraitzeko eta karrera goguekin hartzeko. Kirola olen komentu dugu, ez da sakrifiko guaz, bakarkako kirola da, nez eta talde bateko kide izan, eta gauzak ez dira bate gura dauen mugan urteten, nez eta preparazioa hona euki. Bai, hori da, azkenean ordu asko sartzen duzu, askotan bakarrik, edo kasu honetan ni aurten joan berrizenaz Gasteizera ikasten, eta azkenean Gasteizen ni bakarrik egonaz, bizitzen eta hori, eta azkenean kostau jatela apur bat, eta hori esan duzuna, errendimendua aurten ez da izen esperotan naukona. Baina, azkenean ez dakit, zer dauko horri nire jarraitzia, lanian bultzatzen, eta azkenean lortu dut temporada daukaeran sensazio biak topatzea eta datorren urterako eixau. Bai, hor lehen lepatu duzuna, taldekideak, lagunak, bultzadatxo hori, ez? Dudarik. Taldean daukogun girua eta entrenatzen azkenean, gero Gasteizetik bueltan azkenean ontzen azken tarte honetan, taldean gehiago egon gare eta horrek lagunduz pilo bat jarraitzen bizikletan. Momenturen batian, pasauzatzu azkeneko urte honetan berezeki errendimenduak ez dagoen ian, ez? Esan duzu, ondo nabil entrenatzen, baina ez dator emaitza hori hau lagatzeko eta bizikletia, ez zango pikutala, baina... Bai, askotan pasaga buruti batez beha horten, Eta gero ez dakit, esan dut zutena, zer dauko hor esan duztena, saiatu, benetan konfiantzako nire buruan aldotela gauzako beto egin eta lanin eskero momenturen baten helduko diela nik bilatzen abien sensazioak edo beste urte batzutan eukioten sensazioak, eta orduan, hori. Zeintzu dira sensazio horreik? Ez dakit, azkenean ikustia, zure benetako maila muten zabitzela, jutia karrera eta sentitzea karreran parte hartzen duzula, konpetitzen zabitzela, ez karrera jun eta bukatze duten karrera eta mantendu. Batzutan nahikoa da, lasterketa batera fan, konpetidu, baina akaso podiumera ezigo nahikoa da? Bai, dudarik. Bentzete
hor saltzan zazela ikustia niretako hori ja nahikoa da. Aurten ez da errendimendu aldetik emaitza urte hona izan, baina bueno, atzerau, gutxi apur bat atzerau gila, bai, egon dira gauza politiak, Edurnen dako. Bai, aurreko urtean hori bat, ez be, bi Espainiako kopetan lortu nahen top 10 horrek niretako, bueno, pues, asko lagundu zuztien, gero entrenatzen jarraitzea da holan. Eta, bueno, egia da urten, hori, ez dutela lortu emaitza asko, baina bintzete Valentzian bai lortu nahen top 10 bat, eta horrek be aurten lagunduz pilo bat, hori, bat ez dutelako oso urte hona auki. Oporrak pasau dira eta denboraldi saia igazkoa ja totalmente ahaztuta edukiko duzu. Badator Leicester berrixa, nahiz eta emakumeena geroz eta zabalagoa da, baina handikan be motza da, ez? Ez dakit, aurtengo lako badakotzu begiz jota zehozer probaren bat, edo sentsazio horreik berreskuratziakin konformatzen da Edurne. Ez, hori bat, ez hori izan duzu, sentsazioa rekuperau eta bai gustauko jaten, igual niretako egokixau badien karreretan, bueno, zehozer itxen saiatzia, ez? Temporada ziren bai dago Nojako karrera, eta gero, hori, ez da egite Leoneko karrera behi bastante ondo egoten da, Pontevederakua, eta karrera horretan nire maila muteko gaina zen, eta hori. Gurera bueltauta, hemen, gure baiara meitzen diala zerketa batzuk, Ulma Challenge-en azkeneko 2 urte honetan, San Martzelerako kronoigoera, baina, bueno, garbi dakot, hor Edurne ez dela bape ondo moldatzen. Ez da, niretako eszenari honena edo, niretako oso gogorra da, hori beste ziklista batzun dako da. Baina, bueno, horbe parte hartukot, eta hori saietuko naz nire denbora hobetzen, eta hobetzen mo horrekin ja gustora. Zer remoten dutzu ziklismoak kompetibidade puntu hortatik arago? Ez da egite askotan, lasaitasuna, ez da egite jutena zenean entrenetan, igual egun bat mukiozula oso estres askokua, eta ordein zare bizikletan eta etxera gultatzerakoan ja beste moro baten sentiruten za, eta gero aparte igual taldeakin geratzen garenean kriston momentuak dauzkot, hori. Ze, beta egin dut, taldeko kidiekin bizikletia alde batera lagatabe elkartuko zai, ez? Bai. Ez beti kaskua eta botak ipinita, ez? Bueno, temporada ziar gisa beti kaskuak, baina temporadatik kanpo asko ikusten gara eta bai. Esan gehike laguna gare azkenean, taldekidea be, baina laguna. Nola bizitu zue, ze zuek oin izango gehike harrapo dozuela emakume ziklisten, ez du esango olatu onena, baina onentsuena, ez? Hor olatu badau, emakume ziklistak erostak gehiago zai, alde hortatik zorioneko zari ezue. Bai, guztiz, bai, oso... Niretako bintzete oso pozgarrixa da ikustia zelan gero eta neska gehiago gazen, aparte gero profesional mailan be, neska euskaldunak be badabitz kriston mailan muten, gero eta hobeto, eta hori ikustia niretako bintzet oso pozgarrixa da, eta azkenean ben muten zu motivazio punto bat. Ikustia hone benetan badaukola. Bai, Ane Sant Esteban eta honi danak, ez? Bai, hori da. Uso Ostolaza eta bai. Galdetu otzun, aizialdixan zeikia gustatzen zatzun, baina, klaro, petatzen dut, denboraldixan dauden bitartean aizialdi gutxiko dagoela Edurnek. Bai, hartzen du, denbora txortarako, baina, asko gustatzen jat mendira jutia eta eskiatzia asko gustatzen jat. Eta gero hori, lagunekin egotea aldanetan, eta hori, bai. Eskiatziena kompatiblia da, txirrindularitzakin? Bai, batez baina eskiatzeko estu ezen da pretemporadan, eta ondo etorten da nik uste dut, eskixak emuten dutzun hankak lantzeko eta beste muskulatura lantzeko, eta noixian behin bai. Entrenadoria baimena emuten du estortarako. Lastima Edur gutxiken dauela. Bai, hori zeten da, baina aldanetan joaten az. Edurne Horma etxea, eskerrik asko. Zeuei.